Merkatua ofizialki hasi da jada eta atzo Nayef Aguerdek agur esan zion Realari. Hori aprobetxatuz gaur utzitako jokalarien inguruan hitz egingo dugu, ze Realak azken urteetan asko erabili izan duen formula bat izan da, Markel. Bai, azken urteetan olabek erabilitako, gakoetako bat izan dira utzitako jokalari horiek, ez? Kasu batzuetan, erosteko opzio horrekin, beste batzuetan urte bakarreko, etapa, baina gaurkoan olaberen etapan etorri diren jokalari guztiak aipatuko ditugu eta amaieran gure sailkapena ingo dugu. Bai, eta orain arte egondakoa komentatuko ditugu, baina ezin dugu ahaztu ere, aurtengo merkatura begira oso aukera ona dela. Ze talde gaztea izango dugu, Hori da. aldaketa sakonak jasan izan dituen talde bat, eta hor agian pare bat utzitako jokalari ekartzea jada esperientzia daukatenak eta taldean falta diren gauza batzuk aportatu ahal dituztenak, ba interesgarria da, ez? Zuk esan duzu moduan, orain arte Roberto Labek Formula hau asko erabili izan du azkeneko urtetan eta tatuak dauzkagu, baina ez dakigu Bretosek bide berdinetik jarraituko duen. Hori da, azkenian, mentore bat izatea jokalari gaztientzat oso garrantzitsua da, batez ere, Europan adibidez dauzen partida horietarako, pixkatxo bat ja azteko. Bueno, Orduan, aurten ez, baina aurten ez, baina, datornerako prest. hori da. Nahi badozu, aipatzeko, olaberen urte hauetan, urte bakarra egon da, non ez duen jokalarik ekarri utzita, aurreru aipatuko du, baina nahi badozu 18-19 denboraldiarekin hasi, gaiztezke. Teo Hernández eta Sandro Ramírez. Bai, Teoren inguruan pixka bat arraroa izan zen, ze ondoren ikusi genuen sekulako errendimendua eman zuela beste taldeetan, eta alabezek denboraldi on bat egitetik zetorren, Real Madridek utzi zuen, eta nahiko arraroa izan zen, eta Sandrorena desastre utza izan zen, osea, ez dago nondik heldu hori. Jokalari honen kasuan agian, izan daiteke, goizegi harrapatu genuela, ez? Agian jokalari bezala ezan hasi, ezan heldutu, eta orduan kasu horretan agian, txikiegi ez, baina, hasi gabe harrapatu genuen. Bai, baina gero hurrengo denboraldian daukagu beste kasu bat, 19-an Martin Odegaard oso gazte heldu zela ere, zalantza askorekin ze ez zuen esplotatzen guztiz, ez? Eta realean bikaina izan zen bere denboraldia, Real Madridek berreskuratu zuen, eta gero orain ikusi dezakegu Arsenalen kapitaina dela eta sekulako jokalaria. Bi jokalari hauek konparatuz nik uste batez ere, desberdintzen duena batak besteari da eukizuten jarrera. Nik uste ez. Ze Teorena, pixkat malote, pasota, agian horren, txarraren paper hori hartu zuan, eta agian Odegarrek, bere etorkizuna markatuko zuan urte bat zuala aurrian ikusi zuan, eta, alekin guztia hor jarri zuan. Eta, gaur egun badakigu nola atera zen. Oso ondo atera zen eta asko esaten da, ez? Utzitako jokalari batekin ez maite mindu. Oso zaila izan zen kasu honetan, eta gero egia da, hurrengoko denboraldian, 2020 eta 21 denboraldian, ez genuela utzitakorik izan. Odegarrek bi urtetako lagapena sakan, ez? Ustot. Berez bai, baina Real Madridek berreskuratu zuen, eta uda horretan David Silva heldu zen bere ordezko moduan. Eta gero ja, 21-22 denboraldian, Alexander Sorloz heldu zen udan Leipzigetik, eta gero neguan Rafinha ekarri genuen PSG-tik. Ikusi genuen Sorlozen kasuan, perfil edo profil nahiko berri xarralaren zatez, hor iparraldeko jokalari bat, handixa, bikingo itxura, oinetik burura, eta ikusi genuen, lehenengo denboraldi horretan, 8 gol eta asistentzia bat. 54 partidetan, egisa da, ez direla beste munduko zifrak, baina, Ia Oskarsonek egin dituenak aurten, baina, Isak zeukan onduan, orduan, kasu honetan, bere bikotekia zaila guazan gainentzia ez, eta bestetik Rafinha, egisa da, neguan etorri zala, 21 partida bakarrik jolastu zitsun, baina, zentzazioak, nire ustez, nahiko onak izan zian. Bai, gero egia da, Sorlozek urrengo urtean errepikatu zuela, ez da hor bai, benetan esplotatu zuela bere errendimendu osoa,
Gero, klaro, hemen eztabaida sortu zen, Realak ez zuen nahi izan Sorlo zerosi, eta hau eztabaida sakona da, beste egun batean ukitu dezakeguna, baina jo, Bai, zalantza asko utzi zigun erabaki horrek. bai, bere zifrak bikoiztu izitxun urrengo urtean, bere bigarrengo etapa horretan Realian, hemen 6 gol eta 4 asistentzia, bueno, Realak inbertsio hori itxia, ez itxia barkatu, erabaki zuan, guk, bueno, Realaren erabakia beti errespetatuko dugu, ze pentsatzen dugu, eta nahi dugu pentsatu beti onerako izango dela, ez Hori da. dakigu merkatuko edo jokalaren balio hori nahiko altua zan, fitxa nahiko altua zan, ala ez, orduan, bueno, badakiguna da, Realak ez zuela erosi nahi, eta bueno, beste jokalari bat idorrezala bere ordez, urrengo Bai, denboraldian. kasu honetan arazoa da, urrengoko denboraldian, 23 Hori hogeita da. lauan, Andre Silva etorri zela utzita, baita ere Kieran Tierney udan, eta ondoren neguan Javi Galan ekarri genuen, ez? Javi Galanen kasuan, 6 hilabete oso on eman zituen, nahiko erregularra izan zen, eta nik uste dut sentsazio onarekin utzi zigula, ez? Lateralak, baina beste bien kasuan, bai lesioengatik eta bai konfiantza falta eta errendimendu kaskarrarengatik, beste bi nahiko desastre. Bai, Andere Silvaren kasuan, bueno, Leiz Pizetik ere Sorlot bezala beste jokalari bat ekarri ziguten, pentsatzen genuen agian Sorlotzen antzekoa izango zala, baina ikusi genuen ezetz. Ustot pare bat urte lehenago, etorri baino lehenago, bota de oroko hirugarren postu hori lortu zuela, orduan, golak sartzen zituen jokalari bat bazan, baina ikusi genuen 4 gol bakarrik sartu zituela 26 partidatan. Zifra nahiko kaskarrak. Bai, errendimendu aldetik oso hotz utzi ziguten jokalari hauek, eta hori ikusita, ba, Roberto Olabek azken demoraldi honetan, 24-25ean, nahi Fager bakarrik ekarri zuen utzita, eta egia esan, hemen antzerako zerbait gertatu da, zen nahi Fager den lehenengo buelta bikaina da, nik uste dut, bere maila mantenduko bazuen demoraldiko MVP-a izango zela, Bai, dudarik baina gabe egia gainera. da, otzail martxotik aurrera, lesioengatik eta agian burua beste toki baten izateagatik ez duela maila eman. Bai, bere etorkizuna datorren urtia, bueno, ondo mantentzia erabaki zuan, ez? Partida hori Marokokin junzan, ontxe, bueno, ez dakizien kontra izan zen, baina, bueno, Bai, buelta usan Kopa lesionauta, Afrikako sailkapena hori edo da, horrelako bai, zerbait. lesionatuta bueltatu zen, eta hortik aurrera, borra ez dakigu borra udan, ez duen burua altxatu, baina ez du berriro beren maila horretan ikusi. Hau dana kontuan hartuta, 10 jokalari utzita izan ditugu, azken 7 denboraldietan. Osa, nahiko txo. Bai, ikuspegi orokor batetik egin dezakegu balantzea eta ateratzen dena da kasu batzuetan oso ondo atera dela, adibidez Martin Odegarren kasuan, Sorlozen kasuan ere bigarren denboraldian oso ondo atera zen, Javi Galanek ere errendimendu ona eman zuen, baina gaizki atera diren kasuetan oso kasu ekstremoak dira, hau da, oso gaizki atera dira. Sandro, Andres Silva, hau da, balantzea pixkat estremotara doa. Bai, batez ere lagapenekin gertatzen dana da, ez dakizula nola gokituko dan jokalaria. Mm. Kasu batzuetan herrialde berri bat da, liga berri bat da, jokatzeko modu berri bat da. Orduan, kasuetan ez dakizu nola erreakzionatuko dan jokalaria. Adibidez, bueno, ikusi dut Tiernein kasuan, euskal kultura oso barruan eraman duala, eta ointxe, naiz eta realearen ezagon, barruan eta betirako eramango duan gauza bat izan dela, baina beste kasu batzuetan ez dakigu zergatik, ez da horrela pasa. Eta hori eskertzekoa da, ona heldu Bai, eta horrela egokitzea hemengo bai. testumodura. Orduan, gure top 3 botaz gero, lehenengoa oso argi daukagu, Martin Odegaard, bigarrena Eh, ere, bai. bigarrena ere esango nuke nahiko argi dagoela, ez? Bai, Sorlozen bigarren etapa, lehenengoa Bai. ona izan zen, baina bigarrena, bueno, are Soilik gehiago onagoa estadistikoki, izan. Bai, osea, zifre hori gol bikoitza sartu zitsuan. Eta azkenengoan, bueno, zalantzak genituen, baina denboraldi osua, naiz eta beria osua izan, kontuan hartuta, Javi Galan aukeratzea erabaki dugu. bai, nik uste dut gainera zalantza utzi zigula denboraldi honetara begira, ez? Pentsatzen genuen agian Realak beste lagapen bat lortu zezakela edo Bai, erosi zezakela Javi Galan, baina esen gertatu azkenean Atletico Madrilen geratu zen eta nahiko rol garrantzitsua
izan du orain Bai, arte eta izaten ari da, ez? Eta bueno, guzti hau errepasatuta, beste, beste zalantza bat edo beste galdera bat egin dezakegu. hori da. Aurten lagapenik izango dugu, ze azkenean, hasieran komentatu dugun bezala, talde gaztea da, salmenta garrantzitsu bat behintzat egongo da, eta ez dakigu gehiago egongo diren, eta hutsune horiek betetzeko formula interesgarri bat utzita ekartzea da. Bai, batez ere, badakigu naiz eta Europa ez jokatu, ligako partida garrantzitsuenetan, batzutan, esperientziak pixu handia dakala. Mhm. Minutu gitxi faltadia, ba, bueno, burua hotz mantendu bila da, eta gaztiak, naiz eta maila oso altua euki, kasu batzuetan, ba, ez dakate, bueno, ezaugarri hori ez. Orduan, garrantzitsua izango da, batez ere nik uste atzeko linean kaiser bat izatia, eta, klaro, batzuetan pentsatzen dugu, zergaitxik ekarriko dugu zentral bat, Jon Martin izan da. Beaz, nik uste Jon Martin titular bezala jarri beharko genukela datorren urtean, eta esker zentral bat erosi. Edo ekarri. Claro, eta horre aipatu ditu izen batzuk, ez? Igor Hori da. Julioren izena dago, gero beste batzuk erateara dira, baina agian garrantzi gehiagirik gabe. Eta ikusi gugu, azkeneko denboraldian, nahi gertetorri zen utzita, kasu honetan, ba, bueno, ez da oso ongi atera, ze azken hilabeteak, hau da, hilabete garrantzitsuak ez ditu jokatu, baina hor opzio interesgarri bat dago utzita ekartzeko jokalari bat. Beste utzita ekarriko nukeen bat, adibidez, izen bat botatzearren, eskerregalean, ez? Nik uste dut, Reala baten bat bilatzen ari dela erasoko azken linea horretan, ez dakit eskerrean edo eskuminean, baina Brian Zaragozaren izena, ez? Bayern de Munichen ez du jokatuko, eta nik uste dut, irteera bat bilatzen ari dela utzita. Hor uste dut, Celta oso ondo kokatuta dagoela, baina zergatik ez saiatu, ez? Ez Bai, dakit. batez ere Celtak Europaren, ba, bueno, ez dakit, Arma komodin hori hori, ez? daka, Hori ez? da, Hori da, bai. Europaren komodina daka, eta azkenean, ba, atraktiboagoa da. Mhm. Bigora jutian, ba, bueno, Donostiara baino. Orduan, ez dakit ikusiko dugu nola joango da nuda. Lehenengo jakin beharko dugu Oyarzabalek aurrian edo galetan jolastuko duan, ze Claro, hortik eske aurrera hori ja ere argitzeko dago, bai. gauza asko dauz argitzeko, eta uste dut 6 egun falta direla, ba, bueno, Realak denboraldia hasteko datorren astelenean. O, Bai, asteartean barkatu. bai, eta ekarri baino lehenago irteten utzi behar da. Eta Hori hori beti da, esaten da. orain momentuan Realak duen arazo nagusia. Ze oso ondo dago, guk hemen bosteun hitz, bosteun izen eman ditzakegu ekartzeko, baina Realak ez badu lortzen saltzea edo behintzat lagapen moduan utzita bidaltzea jokalari batzuk, ez dira, ez dira etorriko. Arazo larria Orduan, izango dugu, bai, Orduan hori argitzeko dago, gu adi egongo gara hurrengo egunetan zer gertatzen den eta kontatuko dugu. hori da.